eskiaren barnean eskia jantzita egin dituzkegun modalidade ezberdinak dira bai eski alpinoa, telemarka, mendiko eskia eta iraupenezko edo fondoko eskia. Alpino egiteko behar duzu erremonte mekaniko batzuk mendian igotzeko eta fondo egiteko ez duzu behar inongo erremonte mekanikorik. Alpinoko materiala pisutsua da eta velozidade handiak eta eramateko material gogorra da. Fondoan berriz ariniketan joateko material arina eta biguina da. Alpinoko eskian hanka guztia dijoa eskiari ondo heldua eta fondo eskian taloia solte dijoa. Telemarken ere taloia solte dijoa eta mendiko eskian momentuaren arabera igotzeko taloia aske dijoa, baina jaisteko forte heltzen da taloia. Alpinon antza gehiago edukitzeko eta ondo jaisteko. Alpino fondorekin konparatua eduki dezakezun arriskua da, bai velozidade handiagoa dela, eta gero ere jendeari asko gustatzen zaiola pista kanpo eskiatzea, eta agian hor abalantxaren edo alud batekin eduki dezakezun arriskua. Alpinoa fondoarekin alderatuz, iraupeneko eskia esan genezake dela aerobikoagoa. Lantzen dena gehiago da, bai bihotza, birika, maratoi baten antzekoagoa da. Eta alpinon berriz behar da sasoia ere giharretan. Hanka forte batzuk eta gorputz forte batzuk eduki. Adinaren arabera edonork egin dezake bai fondo, bai alpino, baina egia da alpino maila gorenena fondon baino gazteagoa izaten direla. Fondoko eskian hoberenak adintsuagoak izaten dira, alpinoan hoberenak baino.